Kaixo, ongi etorri magazinera, gaur asteazkena maiatzaren 4, bi elkarrizketa izanen ditugu lehenik eta behin. Joseba Ezeolaza Komisiones Obreraseko kidearekin egonen gara langabeziaren eta ekonomiaren kontu solasean, eta geroztik Eneko Bidegain izan ala ez izen liburuaren egilearekin egonen gara solasean, hain zuzen ere, liburuaren edukien arira. Baina, has gaitezen lehenik eta behin, betiko edukiak ikusten. Efemerideekin hasiko gara. 1802 urteko maiatzaren 4 Kristobal Kolon Amerikarantz abiatu zen 2. aldiz. 1886ko maiatzaren 4 Haymarketako gertakizunak Chicagon 3 egun lehenago gertatu ziren, maiatzaren 1ean, hasitako greba orokorraren ondoren. Horregatik ospatzen da, hain zuzen ere, maiatzaren 1 langile nazioarteko eguna. Eta 1959an, Italia futboleko selekzio nazionaleko jokalari guztiak hil ziren aire istripu baten ondorioz. Azkenik, 1970 urteko maiatzaren 4 AEB-en, Ohioan, Guardia Nazionalak 4 ikasle hil eta 9 zauritu zituen Kent State Unibertsitatean, Vietnamgo gerraren kontrako manifestazio bat desegitean. Ikus ditzagun gaurko lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur maiatzaren 4 da asteazkena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Santos Kontseilari eta Espainiako Arartekoa Madrilen bildu dira elizan adingabei egiten zaizkien abusoak tratatzeko. Iruñeko EH Bilduk salatu du Navarra sumak diru publikuz ordaindutako baliabideak erabili dituela alderdiaren interesen aldeko lanak egiteko eta zehazki Juan Jose Etxeberriaren dimisio eskatu du. Nafarroko Berdintasunerako Institutuak 78.000 euroko ekarpena egin du IPS-eko emakumeen liburutegia dokumentazio zentroari eusteko. Nafarroko Ospital Unibertsitarioko Errehabilitazio Kardiokoko Unitateak Espainiako Kardiologia Elkartearen bikaintasun ziurtagiria jaso du. Kalte neurologikoak dituzten 18 urtetik beherakoen tratamentuak diruz lagunduko ditu Osasun Departamentuak. Nafarroko gobernuak gizarteak eta botere publikoek Europako balioak bultzatzeko batera egindako ahalegina defendatu du. Iruñeko udala aztertzen ari da aparkatzea arautua Magdalena inguruan Arga ibaiaren 2 ertzetan dauden aparkaleku bosetara zabaltzea. Justizia deituriko eskulturak bere itxura berreskuratu du pasaden apirilean vandalizatutako eskuineko eskua berreraiki eta lapurtutakoa erreproduzten duen ezpata bat jarri ondoren. Iruñeko udala eta itxaropenaren telefono elkar lanean ari dira 75 urtetik gorakoi laguntza psikologikoa eskaintzeko. Jaso ikastolako ikaslek feminismori eta lan berdintasunari eskainitako 10. musikala estrenatuko dute ostiralean hilak 6an. 2 urte eta gero herri urrats itzultzen da Senpereko lakura. Milaka euskaldun euskaltzale ikastoletako guraso maiatzaren 8an elkartuko dira ikastolen aldeko jaialdian. Eta orain, agenda. Gaur ingurumen heziketarako museoan tailerra egonen da Bortz eta Erdietan. Deskribapenean dioenez, Iruña jasangarritasunaren ikuspegitik birpentsatzea planteatzen dute familiendako jarduera batzuen bidez. Maitane Perez ipuin kontalaria Milagrosako liburutegi publikoan 6etan. Eta 6etan ere, Pirritx Porrotx eta Mari Mototx, Aranguren Ibarreko kiroldegian, aurrentzako antzerkia. Gaur bertan, izan alez izen Euskal Herriaren irudikapena Euskal Hedabideetan liburuaren aurkezpena egonen da. Labagunean 7 eta erdietan, Eneko Bidegain eta Dani Martirenaren eskutik. Eta zinea ere 7 eta erdietan Atarrabiako kulturetxean, 5 teilatu filmaren emankizuna hain zuzen. Nogenen kontzertua ere herriko tabernan arratsaldeko 8etan.
Eta bihar Ortzegunean, 2 urte, 4 hilabete eta egun bat dokumentala emanen da. Arangurengo Kultur Etxean izanen da, azpitituluak gaztelaniaz, 7etan. Ostiralean, maiatzak 6, goazen 8.0 antzerkia Aranguren Kultur Etxean arratsaldeko 6etan. Eta Lilo taldearen kontzertua ere egonen da 7etan geltokin, kilometro 0 kultur zikloaren baitan. Larun batean berriz, Euskararen eguna 12etan Antsoainen hasiko da besta, egitarau bete batekin. Kalejira erraldoiak, pantxika, lamurren ikuskizuna, bertsopoteoa, saio alkaiza eta Julio Sotorekin eta abar luze bat. Aurrendako sormen gunea ere egonen da, marrazketako tailerrak Tokio Arroxa izenekoak. Kondestable zibiboxean bortz eta erdietatik aurrera. Eta 8etan bukatzeko Anariren kontzertua. Eta orain gaurko egunkarien azalak ikusiko ditugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Honakoa nabarmendu dute lerroburu nagusiaren bidez. Nafarroari 25 milioi gehiago kostatuko zaio NATOn hitzartutako gastu militarraren barne produktu gordinaren 2% igoera hori. Diotenez, foru erkidegoak estatuari ematen dionaren 7% defentsako aurrekontua da. Aliantza Atlantikoarekin lortutako akordioa betetzeko, ministerioaren gastua 2020an 15.700 milioikoa izatetik, 2030an 22.000 milioi izatera igaro behar da. Argazkian Gaiarren antzezlan bat, eta izenburuan Gaiarreko historian zehar bidaia. Antzokia lekuz aldatu zenetik 80 urte bete direla ospatzen da. Eta bertze berri batzuetan, Nafarroko ikasleek batez bertze 7 nota lortu dute selektibitatean. PSOEk espioitzari buruzko ikerketa blokeatu du. Eta Garbine Aranburuk eta Igor Arroyok lab zuzenduko dute koordinatzaile gisa. Diario de Navarra orain. PPek Sánchez salbatu du Pegasusi buruzko ikerketa batetik eta ERCek legegintzaldia mehatxatu du. Azaltzen denez, gobernuak gogor egiten dio bere kideek espioitzari buruz ikertzeko egiten duen presioari. CNIk Maroko seinalatzen du zuzendariaren kargua airean dagoen bitartean. Argazki handi batean, Mai Garde Osasunako jokalaria ageri da. Kapitainak agur esaten du, jarri dute izenburu. Mai Gardek erretiroa hartuko duela iragarri zuen atzo, 26 urtez futbolean aritu ondoren. Gara egunkaria lerroburu nagusian, ezbeharrak beste 2 langileren bizitzari agur. Ondarroan eraikuntzako langile bat eta Hernanin garraiolari bat lan istripuz hil dira. Eta 4 hilabete pasatxoan 23 pertsona hil dira lanean. Argazkian labeko zuzendari berriak, eta izenburuan zuzendaritza eredu berria. Bagara bagoaz lelopean 10. kongresua egingo du labek ekainean. Bertze lerroburu batzuetan, Santzen eriotzatik Sinn Feinen garaipenera, galdera ikurrarekin, Azovstal altzairutegiko lehen ebakuatuak Zaporillan daude jada. Eta Ertzaintza 8 gizonen eriotza ikertzen ari da Bilbon, hitzordu baten ostean. Berria egunkaria, egunkariaren lerroburuan, letra handietan, Ertzaintza Bilboko hilketak ikertzen ari dela baieztatu du Jaurlaritzak. Poliziak uste du gizonen arteko zitak egiteko aplikazio batean atzeman zituztela biktimak, El Correo egunkariaren arabera. 4 hilketa baieztatu dituzte. LGTBI gehi behatokiak babes neurriak eskatu ditu. Argazki handi batean, Estatu Batuetako auzitegi gorenaren parean zenbait pertsona abortatzeko ekintza baten aldea ageri dira. Eta izenburuan, ateak irekita abortuaren debekuari. Filtrazio baten arabera, AEB-tako gorenak estatuei baimendu egingo die haurdunaldia eteteko eskubidea kentzea. Bertze berri batean berriz,
Bakartxo Ruiz ez da aurkeztuko 2023ko Nafarroako parlamenturako hauteskundeetara. Eta bukatzeko Euskal Herria Irratia. Bakartxo Ruiz ez da EH Bilduko hautagai izanen datozen foru hauteskundeetan. Koalizio independentistako eledunak parlamentua utziko du, bertan 12 urte eman eta gero. Ruiz Euskal Herria Irratiko metropoli forala saioan izanen da gaur 9:30. Ernai salatu du Tuterako alkateak haren ohorea urratzeagatik. Euskararen aurka hartu dituen neurriak salatzeko Adolf Hitler diktadorearen irudi baten erabili zuen Ernaik Alejandro Toqueroren aurpegian. Jaso ikastolak feminismoari eskainitako musikala estreinatuko du ostiralean. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur ere hodeiak izango ditugu hizpide. Goizean zerua estaliko dute eta ez da baztertzen tanta batzuk botatzea. Arratsaldean hodeiak gutxitu egingo dira eta ostarteak ikusiko ditugu. Iparraldeko edo ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean indartu egingo da barnealdean. Gauean haizea baretu eta aldakor ibiliko da. Tenperaturan ez da aldaketa handirik izango, baina igotzeko joerarekin. Ostegunean ostarteak izango ditugu. Hodeiak batik bat kostaldean bilatuko dira, bereziki arratsaldean, izan ere itsasotik behe hodeiak sartuko dira. Barnealdean eta bereziki hegoaldean giro eguzkitsua nagusituko da. Goizean tantaren bat bota dezake Kantauri isurialdean, baina orokorretan ateri egongo da. Haizea aldakor eta ahul ibiliko da goizean eta arratsaldean ipar-mendebaldera egingo du, bolada gogor batzuekin hegoaldean. Temperatura maksimoak apur bat igo egingo dira. Eta lehenengo elkarrizketa honetan, Joseba Ezeolazarekin gade, Nafarroako Komisiones Obrerako gizarte politiketako eta politika publikoetako idazkariarekin. Arratsaldeon, mil esker etortzeagatik. Arratsaldeon. Solastuko gara zurekin, langabeziaren kontu, krisi energetikoa, Ukrainiako gerra, testuinguru honen arira, ekonomia eta lana nola moldatzen ari den, nola aldatzen ari den, hain zuzen ere erraten zuen gainera, orain berriki atera direla langabeziaren datu batzuk, galdetu nahi dizut, Joseba. Biztanleria aktiboaren inkestaren arabera, langabezia tasa 2019koa baino handiagoa da, konparatuta joan den urtearekin bai hobetu direla, pixkat zifrak, baina, klaro, joan den urtean pandemia bete-betean ginen, ez? Ordan, ez dakit, langabeziaren perspektibak, hobetzen ari dira Nafarroan, okerrera doaz? Betu, guk noitere hausnarketa batetik ateatzen ginen, ez? Beti kritikatu egin dugu eta ideia askotan azpimarratu dugu, eta da Nafarroan paradoja foral bat gertatzen zela, ez? Alde batetik langabezi kopurua edo unekoa bajua estatuarekin konparatuz, baina arazo propio eta larri batzuk genituela. Adibidez, behin-behinekotasun oso handia genuen Nafarroan, partzialtasuna ere bai oso handia zen, eta emakume eta gizonen arteko arrakala eta ezberdintasunak oso handiak dira Nafarroan estatu mailarekin konparatuz. Gaur goizean atera dira apirileko datu berriak, freskoak, eta 33.000 langabetu daude Nafarroan, oroitu egin behar dugu, ia 40.000 langabetuetara iritzi ginela 2009an, 2010an, orain 33.000 langabetu daude, baina, eta gaur apirilean 1.000 langabetu gutxiago dugu beste hilabetearekin konparatuz. Hori kopuruen aldetik, zenbaki hotzen eta gordinen aldetik. Baina nik uste dut lan erreformaren eragina dela eta berrikuntza hori dela eta bestelako hausnarketa batzuk ere egin behar ditugu. Adibidez, behin-behinekotasuna
esan dudan bezala, zen gure lan merkatuaren ere akats larrinetariko bat edo ezaugarri negatibonetariko bat, ez? Bueno, orain gaur goizean publikatu diren datuei begira, epe luzerako sinatu egin diren kontratuak 6.900 izan dira apirila 2002ko apirila honetan. 2021ean epe luzerako kontratuak 2.200 izan ziren. Gaur 6.900, hau da, hirukoiztu eginda epe luzerako kontratuak. Eta nortzuk sinatu egin dituzte batez ere epe luzerako kontratu horiek gazteok. Orduan, hau da egin behar dugun hausnarketa, ez? Sekulako eragin positiboa izaten ari dela lan erreforma. Eta bakarrik 4 hilabete daramatzagu lan erreforma aprobatu izan zenetik, eta sekulako eragina izaten ari du gure ekonomian eta gure bizikalitatean. Izatez, Joseba, temporalitatea, behin-behinekotasuna da gure jendartetako arazo larri bat, ez? Seguraski gaur egungo ekonomiaren aspektu bat da, ez? Erraten da jendarte likidoetan bizi garela, ez? Bueno, lehenago lana bertze modu batekoa zen, industria, ez? Handitzetan lanaldi eta lan postu fijoak ziren, gaur egun hori aldatu da, eta arazo potente bat da, ez? Batez ere gaztengan, erraten zenuen bezala. Bai, eta hori arazo larriak ere sortzen dituzte, ez? Adibidez, etxe bizitza bat erosteko, familia bat zabaltzeko eta izateko, edo zure proiektu vitala ere, nolabait ere aurrera eramateko, ez? Horregatik, behin-behinekotasuna sindikatuok eta sindikatu guztiok horren kontra gogorki egin dugu kaleetan eta erakunde publikoetan, ez? Horregatik, esaten dut, lan erreformaren eragina asko dela, handia dela eta aintzat hartzekoa, ez? Bestetik, kontutan hartu behar dugu, Espainiako ekonomian askotan soldatak gutxitzen zirela konpetitiboa izateko. Krisi guztietan, 1978an eman zen krisian, gero 1980ko hamarkadan eman zen krisian, 2008-2009an eman zen krisian, beti Espainiak edo Espainiako lan merkatuak soldata gutxitzen zuten, edo zuen, nolabait ere konpetitiboak izateko eta krisi horiek gainditzeko. Kasu honetan, beste krisi bat daukagu, osasunaren krisia, pandemiaren ostean, eta gerraren krisia. Orain, gaur egun, ematen ari diogun erantzuna bestelakoa da. Lan erreforma, nolabait ere, beste bide bat ireki duelako. Eta hori, nolabait ere, oso interesgarria da niretzat eta guretzat, sindikatu bezala, zeren, esan dudan bezala, beste erantzun bat, edo beste erantzuna emateko eredu bat sortu egin da. Lehen, nolabait ere, esaten zen bezala, errezeta neoliberalak zeuden mahai gainean, eta orain, errezetak edo aterabide aurrerakoiak daude mahai gainean. Hori, gobernu eskertiar baten gatik ematen da, eta baita ere sindikatuok borroka hori eman dugulako. Orduan, guk uste dugu, eta Nafarroan ikusi dugu, eta lehen esan dudan bezala, behin-behinekotasun hori oso larria dela, batez ere gazteen artean, baina orain gaur goizean atera diren datuak ikusita, ikusi dugu gazteek direla epe luzerako kontratuak sinatzen duten nolabait ere gizartearen talde gehiena, adin taldearen gazteenak dira horiek sinatzen duten gehienak. Guk ideia bat egiteko, Nafarroa langabeziari dagokionez, ezakit, konparatuta bertze komunitate batzuekin eta, zer moduz dago, seguraski ez da Espainiar Estatuaren barnean lekurik okerrena, zentzu horretan, nola dago kontua? Hori da, lehen esan dudana, paradoja foral hori askotan gertatzen zen, ez? Guk ginen langabezi gutxien genuen erkidegoa, baina alde batetik partzialtasun handiena genuela, ez? Orain, apirilako datu hauek kontuan hartuz,
hirugarren erkidegoa gara beste estatuko erkidegoekin konparatuz, ez? Ehuneko 9 eta 30%koa daukagu langabezia, eta esan dudan bezala lehen langabezi gutxien genuen erkidegoa ginen, eta orain hirugarrena. Bueno, hor, nolait ere, buru horretan mantentzen gara, ez? Langabezi horren arazotako bat, aipatu duguna ere baita, iraunpen luzeko langabezia izaten dela, ez? Nola baitere kronifikatzen dela. Galdetu nahi dizut, bueno, ze egoera bizi dute langabezian dauden pertsona horiek, bai? Ezin lanik aurkitu ibiltzen dira. Bueno, kontutan hartu behar dugu, eta bi datu hemen behar ditut. 2008an, bataz beste, Nafarroako langile batek sinatzen zituen 2,2 kontratu urtero. Bataz beste. 2020an, bataz besteko hori 3,2ra gehitu egin zen. Osea, langile batek Nafarroan 3 kontratu urtero sinatzen zuen. Hau da, sekulako rotazioa ematen zen. Gero ere, Komisiones Obrerasek egiten zituen txostenetan, nolait ere azpimarratzen genuen beste arazo bat. Hau da, ez da bakarrik behin-behinekotasuna, baizik eta ultra behin-behinekotasuna. Hau da, 7 egunetarako kontratuak 40% zen. Osa, ez da bakarrik behin-behinekotasuna arazoa handia zela, baizik eta behin-behinekotasuna horretan, Batzutan aste bat. Bai, osea, 7 eguneko kontratuak gehienak ziren. Osea, hori ultra behin-behinekotasuna da. Ezin duzu zure bizi kalitatea bermatu, zure kontratua 7 egunerokoa baldin bada. Bueno, kasu horiek 40% da. Orain ja jaisten ari dira, ez? Beraz, horregatik guk askotan azpimarratzen dugu behin-behinekotasuna arazo oso larria dela, ez? Joseba, galdera hau agian pixket filosofikoago da, ez dakit. Baina, bueno, zer demonio gertatzen da langabeziarekin, ez? Erran nahi dut. Beti gaude, bueno, tasa horiek begira, izan dire urte hobeak, langabezia tasa txikiago zela, gaur egun, gizarte handizetan 10%tik goiti ibiltzen da. Noizbait jeitsiko da, uste duzu, tasa hori, posible da jeistea, ez dakit 2%ra edo zerbait, onartu behar den zerbait da, gure jendartetan, beti izango da, 10% tasa. Bueno, espertuek esaten dute langabezi teknikoa 5%an kokatzen dela, ez? Hortik gora ezinezkoa da, beti egon behar delako edo beti egongo delako langabezi portzentai bat, ez? Baina paro teknikoa edo langabezi teknikoa 5%an, 5,5%an normalean nolaitere adituek hortan kokatzen dute. Ni uste dut, bai, langabezia bera egin behar duela, eta etorkizunera begira, nik uste dut, klabea dela kalitate handiko lana eratzea. Hori da, gure etorkizunaren bidean kokatu egin behar duguna. Ezin da, adibidez, Espainiako beste erkidego batzuetan gertatzen dena, turismoarekin, adibidez, edo ostalaritzarekin gertatzen dena, ez? Langabezi gutxi, baina baita ere kalitate gutxi. Hori ez du eragin positiboa gizartean. Beraz, nik uste dut, etorkizunera begira, Nafarroan, nolait ere, investigazioa bide hori ireki egin behar dugu, eta kalitate honeko lana eratu egin behar dugu. Hori ere eragina izango duelako gure gizarte ekonomian, gazteen etxe bizitzaren kontuan eta guzti horietan, ez? Baina guretzako oso garrantzitsua da lana eratzea, bai, lan kopurua, zenbakia, baina lan kalitatea ere bermatzea. Hankak pixket berriz lurrera ekarriz, ikusi dugu azken aldian, prezioak nola igo diren, inflazio tasa nola igo den, galdetu nahi dizut, zer du honek ikusteko Ukrainiako gatazka horrekin? Alde batetik, prezio batzuk gora egin dute gerratearen eraginaz, baina gerratea ere kuartada bat izan da kasu askotan. Eta hau ez dut ni bakarrik esaten, jakituek ere, espertuek ere esaten dute. Adibidez, gasaren edo elektrizitatearen
edo bestelako materia primarioen gorakada gerra baino lehen ematen ari zen. Gerran bikoiztu egin da, baina gerra baino lehen kalefazioa edo gasaren igoera ematen zen, ez? Askotan esaten den bezala, hau kapitalismoaren eragin bat da. Etekinak biderkatu egiten dituzten elite ekonomikoak daudelako. Eta elite ekonomiko horiek ez dute bakarrik etekinak bikoizten, baizik eta baita ere begirada oso egoista dute nolabait ere egoera larri batean. Horregatik guk esaten dugu musukoarekin gertatu zena ere errepikatu egin behar dugu elektrizitate eta gasaren kontuarekin. Prezio horiek limitatu egin behar dira. Nik gogoratzen naiz, musukoaren polemika askok liberalek eta eskuindarrek esaten zuten musukoaren prezioa limitatzea ez dakit eskandalo bat izan behar zela eta ekonomiaren kontra joatea zela, baina gero musukoaren prezioa limitatu egin zen, zergatik osasuntsua zelako gizartearentzako eta lehentasuna bat zelako gizartearentzako. Gauza bera egin ahal da ere bai elektrizitatearekin, gasarekin eta gasolinarekin. Atzo irakurtzen genuen, Repsol 1.200 milioi etekin atera ditu aurten, ez? Eta nola gure garestitzea hor eman den, ez? Osea, beraien etekinak gure pobrezia izango da erabili ahal dugun lerroburua edo titularra, ez? Orduan, hori bai, kapitalismoaren eragina bat da, baita ere elite ekonomikoen eragin bat da eta gerratearen eragina bat da. Gero nik hau barkatu hortan insistitzea ez dut ongi erabat ulertzen, zeren azkenean pentsatzen dut, Iberdrolak nahi badu prezioa igo zen aldu edo zen momentutan, baina badakigu merkatuak sortzen duen kompetentzia horregatik Iberdrolak igotzen badu eta Endesak ez, suposatzen da Endesak hartzen duela merkatuaren zati gehiago eta orduan nolabait ere gertatzen dena hondizetan merkatuan da prezioak jeitsi egiten direla, kompetentziaren gatik. Orduan, nik ez dut ongi ulertzen, iduritzen zait, prezioak igotzen aldirela baldin eta bakarrik nolabait monopolio egoera bat baldin badago, ez? Orduan ez dut ongi ulertzen nola den posible elektrika guztiek derrepente prezioa igotzea. Claro, kompetentziaren eragin positibo hori dogma liberal bat delako. Zeren ez da askotan hori gertatzen. Eta ikusi dugu adibidez telefonikaren kontuan. Telefonika lehen enpresa nazional bat zen, edo estatuaren eskuetan zegoen enpresa bat zen, ireki egin zen merkatu hori, baina ez zuten prezioak nolabait ere mantendu. Beste kasuetan, hau gertatzen da, Iberdrolaren kasuetan, Endesaren kasuetan, hori da zuzendu ez den monopolio baten eskuetan garelako, ez? Orduan, horregatik nik eskatzen dut estatuaren parte hartzea prezio merkatu horietan, musukoaren kasu berberan gertatu zenarekin, ez? Adibidez, bankan edo kutxan oso garbi ikusi genuen kasu horretan, ez? Kompetentzia izugarria izan zen banka eta kutxa horietan, baina hori ez zen bezeroei ailegatu, ez? Guztiz kontrakoa gertatu zen, etxe bizitzaren burbuila hori biderkatu egin zuten, beraiek, nork eta konpetitzen zutenak. Beraz, kompetentziaren eragin positibo hori dogma liberal bat da, ez da egian edo realitatean gertatzen den zerbait. Askotan, Europan dauden autoritateek eta Europan dauden kontrolatzen duten erakundeek askotan isuna jarri diete Espainiako enpresa askoei prezioak hitzartu egin dutelako. Askotan gertatu da hori, ez? Horregatik esaten dut, zuzentzen ez den monopolio baten eskuan gaudelak. Baina era berean, zuk bera aipatu duzu, momentu batean, gerrate aurretik ere bai, materia, lehen gaien, prezioak igotzen hasi zirela, haundizek erraten dute eskasia bat dagoela materiala haunditzetan, horrek ere eragin ahal izan du
elektrizitatearen, petroleoaren prezioan? Eske, hemen arazo bat dago horren atzean, ez? Prezioak asko igo dira, adibidez, Txinan eman zen barkuen, trafikoen krisiaren ostean. Hori arrazoi bat da. Bestetik, gerraren arazoa hor dago ere bai, ez? Bestetik, Txina, Rusia, Estatu Batuek, Europa, Brexit eta nolabait ere egoera politiko-ekonomikoa beste arrazoi bat da. Hau da, mundu interrelazionatu batean arrazoi asko daude prezio horiek igotzeko. Hori horrela ikusi behar dugu eta hori nolabait ere erradikalizatu egin behar da etorkizunean. Egoera horretan bizi ari gara. Nik egiten dudan galdera da, egoera hori mantendu behar dela jakinda, zer egiten dugu guk instituzio publikoetatik eta gizartearen eskutik. Nik esaten dut, instituzio publikoek, erakunde publikoek, Europa mailan edo Espainia mailan, prezio horiek limitatu egin behar dituztela. Eta enpresa batzuk nazionalizatu egin behar baldin badira, nazionalizatzea. Hor ez diogu nolabait ere arazorik ikusi behar, ez? Zeren egoera hori eman behar da, Txinan krisiak eman behar dira, edo emango dira, Rusian krisiak emango dira, Europan krisiak emango dira, hori da munduan datorrena. Orduan, horren aurrean zer egiten dugu? Legeak behar ditugu, normatibak behar ditugu, Europa mailan eta Espainia mailan. Zer nolako normatiba? Zuk esan duzun bezala, ez? Etekinak ezin direla biderkatu elektrizitatean ematen ari den krisi baten aurrean. Orduan, etekin horiek ez emateko zer egiten da? Zergak biderkatu. Adibidez, gehiago dutenek gehiago ordaindu behar dute. Hori fiskalitatea aurrekoi bat inposatzea da. Eta hori guk eskatzen dugu, ez? Fiskalitatea aurrekoi bat ematea, prezioen limitazio bat ematea, eta nolabait ere monopolioak zuzentzen dituzten legeak ematea, ez? Orduan, esan nahi dut, mundua tamalez horrela da. Eta itxasuntziaren krisia berriro eman alda, ez dakit 5 urtetan edo 10 urtetan. Zer behar dugu krisi horien aurrean, nolabait ere, edo krisi horiek zuzentzeko normatiba, legeak eta limitazioak behar ditugu. Eta hortan, esan dudan bezala, fiskalitatea erabiliar da eta bestelako neurri batzuk erabiliar dira. FMIk eta Munduko Bankuak erran dute 2026 arte ekonomia ez dela berreskuratuko, ez dela leheneratuko. Zuk orain aipatu duzu, krisi egoerak bizitzen alditugula etorkizunean. 2008koa bezalako krisi bat aurre ikusten aldugu etorkizuneran, epe laburrean? Claro, beste arazo bat eratzen da ere munduan, baina baita ere Espainian eta gure Nafarro honetan, ez? Elite ekonomikoak gero eta eliteagoak dira. Orduan ez dugu nolabait ere dagoen ekonomia zabaltzen ari gehiengo sozialen batentzako, ez? Esan dudan bezala, elite ekonomikoak gero eta etekin gehiago ateratzen dituzte, bai? Eta hori da munduak daukan hor dago bat, ez? Horren zer egiten dugu, ez? Ez dakit Elon Musk eta guzti hauek duten etekinak horren aurrean zer egiten dugu, zeren gero eta gehiago dute, ez? Orduan, hori da munduan daukagun nolabait ere eztabaida sutsu bat eta FMI eta guzti hauek ere konturatu dira. Ekonomiarentzako txarra da esku gutxi batzuetan ekonomiaren kopuru handi bat egotea. Zeren beraiek dira nolabait ere eragin gehiago, botere politiko eta ekonomikoa dutenak, ez? Orduan, horien aurrean, esan dudan bezala, fiskalitatea da klabea, ez? Eta hori, adibidez, Biden ez da oso eskertiarra, baina Biden esaten ari da, ez?
pay more esaten du askotan solasaldietan eta hitzaldietan. Zergatik, hori, gehiago dutenek gehiago ordaindu behar dutelako. Joseba, bukatzeko, 1001 gai utzi ditugu jorratu gabe, azken galderatxo bat egin nahi dizut. Jendarte mundu multipolar batera goaz, gatazkatsua, zuk erran duzun bezala, oso inestablea, baino era berean, gure ekonomiak, horrek erran nahi du, gure lana, gure elikadura, gure energia, erabat dependienteak dira, ez? Erabat mundu globalizatuan bizi garenez, guk jaten duguna, ekoizten da bertzen mundu batean. Orduan, sortzen badire gatazkak, Errusiakoa bezala, Ukrainiakoa bezala, horrek eragiten du gure supermerkatuetan, zuzenan, ez? Olioarekin ikusi genuen. Egoera arriskutsu batean gaude zentzu horretan, ekonomia bertokiratu beharko genuke, adibidez, industria bertokiratu beharko genuke? Bai, menpekotasuna haustu egin behar dugu. Eta hori, sindikatuetan eta ekonomia arloetan gaudenok ikusten dugu. Menpekotasuna apurtu egin behar dugula. Egoera bat gertatu izan da azkeneko urteetan Nafarroan, eta da tokian zeuden enpresa askok orain ja multinazionalen eskuetan daudela. Baina ez da bakarrik Volkswagen eta BSH eta horrelako marketan gertatu. Adibidez, Zahar-etxe askok ja Domus bi, hau da, putre funtse baten eskuetan daude. Hori gertatzen ari da baita ere gure Nafarro horretan, ez? Eta horren aurrean, arrisku asko sortu aldira, ez? Eta guk adibidez, Komisiones Obrerasek putre funtsen papera Zahar-etxe hauetan askotan kritikatu egin dugu, ez? Hori haustu egin behar dugu. Nola haustu behar dugu? Lehen esan dudan bezala, ekonomia bertaratu egin behar dugu, kilometro zero bezalako ekonomia indartu egin behar dugu edo bide horretan sakondu egin behar dugu. Gure bizi kalitatea eta enplegu kalitatea ere bermatzeko hori oso garrantzitsua da. I+D delakoa ere indartu egin behar dugu eta herriberan ematen den industria indartu egin behar dugu, ez? Agroindustria hori indartu egin behar dugu, hemen ematen den industria delako, eta gure lurrara oso ongi itxasia dagoen enpresa mota edo arlo ekonomiko bat delako, ez? Orduan, horiek dira nik proposatutakoa. Nik ez daukat barita magika bat horren aurrean erantzuteko, baina bai uste dut Zahar-etxeetan gertatzen dena metafora negatibo eta latz bat dela. Joseba Ezeo Laza, Nafarroko Komisiones Obreraseko gizarte politiketako eta politika publikoetako idazkaria, hausnarketa hauek egiten langabeziaren ekonomiaren kontuan. Mila esker honitz gure nautegatik. Mila esker zuei beti bezala. Eta orain betiko moduan, Iruñerriko udaletako berriak. Eguesibarrekin hasiko gara. Joan den larunbatean Alaia Baie de Egues txapelketa ospatu zen. Aragoi, Euskadi, Gaztela eta Leon eta Nafarroako 125 gimnastek hartu zuten parte. Eguesibarko udaletik eskerrak eman nahi dute Alaia Baie de Egues klub ritmikoari Aranaren kirol ekitaldi bat antolatzeagatik, baita ekitaldiaren gaineko laguntzaile eta babesleei ere bai. Dagoeneko zabalik dago maiatzaren 7an ospatuko den Eguesibarko udal golf txapelketan izen emateko epea. Eta maiatzaren 2tik aurrera, Eguesbrik-en parte hartzen duten Eguesibarko 34 establezimenduetako erakusleihoek osatu beharreko esaldiko letretako bat ezkutatzen dute. Parte hartzeko formularioak parte hartzen duten establezimenduetan jaso edo udalaren webgunean deskarga daitezke.
Parte hartzaileen artean Lego kitak eta erosketa txartelak zozketatzen dira, parte hartzen duten negozioetan trukatzeko. Horretaz gain aurrendako antzerki programa egonen da, La Ratita Presumida, maiatzaren 8an, 12etan. Eta zineklubaren lehendabiziko saioa ere egonen da, Eduardo Manos Tejeras filmaren emanaldiarekin, maiatzaren 8an baita ere, 8:30. Eta Etxaurin, maiatzaren 6an, emakumeak erreka eta mendia hitzaldia egonen da, 12etan. Eta Iruñako udala eta itxaropenaren telefonoa elkarlanean ari dira, 75 urtetik gorakoi laguntza psikologikoa eskaintzeko. Tailerrak eta laguntza programa bat eskaini dituzte. Gaur goizean herritarren gaietarako batzordeko kideek bertatik bertara ezagutu dituztenak. Magdalena inguruan Arga ibaiaren bi aldeetan dauden aparkaleku poltsei araututako aparkalekua zabaltzea aztertzen ari da udala. 80 plaza sortuko liratezke, lehenengo sektorean, Alde Zaharrean, Ikeriketa klubeko bidean eta 24 gehiago Magdalenean, 10. sektorean, Txantrean. Justiziak bere itxura berreskuratu du. Justizia eskulturak joan den apirilean vandalizatutako eskuineko eskua berreraiki eta lapurtutako ezpata erreproduzitzen duen. Ezpata hori jarri ondoren berriz bere tokian. Zahar berritzen espezializatutako enpresa batek bi elementuak udaletxeko fatxadaren irudira itzuli zituen atzo goizean. Ziudadelako komunak gaur erekiko dira berriro. Eraberritze lanak amaitu ondoren. Paretetako eta zoruko estaldurak ordeztu dira. Banaketa berriak jarri dira eta komunak ere berritu egin dira. Enrique Maia alkatea kontuen ganberako presidente berriarekin bildu da. Ignacio Cabeza del Salvador joan den apirilean 8an hautatu zuten Nafarroako organo fiskaltzaile hori zuzentzeko. Eta kultura aniztasunaren foroak herritarren parte hartzeari irekitako 7. edizioa ospatuko du bihar. Topaketa Deskalzos 72 aretoan izango da. 6etan eta Fernando Sesma zinegotzia bertan izango da. Eta arratsalde honetako bigarren elkarrizketan Eneko Bidegain idazle eta kazetariarekin gaude, izan ala ez izen liburua atera berri dute, hain zuzen ere zuk Eneko Bidegain, Ainhoa Larrañaga eta Zurine Maguregik atera duzuen liburu horretan, beraz arratsalde hon eta mila esker gurean egoteagatik. Bai, mila esker gonbidapenagatik, arratsalde hon. Galdetu nahi dizut, lehenik eta behin, Eneko, 2022an, ea zergatik erabaki duzuen liburu hau ateratzea, nola izan den prozesu hori, seguraski ikerketa gehiago egin dira ere, norabide honetan, zergatik liburu hau orain? Deialdi bat izan zen, beka deialdi bat, Martin Ugalde Kulturparkeak egindako deialdi bat, eta gaia jarrita zeukaten, ez? Pixka bat gaia zen Euskal Hedabideek Euskal Herria nola irudikatzen duten, ze lujaldetaz ari diren hitz egiten, ze izen erabiltzen duten eta nik lehenagotik ere gai honi buruz hainbat gauza idatzi ditut, liburu bat ere bai Euskal Herriaren lujaldetasunaz, besteak beste hedabideetan ere nola islatzen den, eta orduan pentsatu genuen deialdi hartara aurkeztea gure proiektua, eman ziguten beka, eta beka horren lanaren emaitza da liburu hau. Eneko, eta zuzenean mamian sartzeko, ez dakit liburuan tesi zentral bat dagoen, tesi handitz dituzuen, konta iguzu horretaz? Liburuak 3 zati ditu, lehen zatian deskribapen bat egiten dugu, analisi bat, pixka bat nola agertzen den euskarazko hedabideetan Euskal Herria edo Euskal Herriaren ze irudikapen egiten den, bigarren zatian
horren zergatien bilagoaz eta hirugarren zatian aterabideen bila, ez? Aterabideen bila doan zati bat izanez, suposatzen da, arazo bate detektatu dugulako dela, eta infusion hori zen gure abia puntua, gure hipotesia konfirmatu duguna, euskarazko edabideetan, zalantzarik gabe erdarazko edabideetan are gehiago, baina euskarazko edabideetan askotan Euskal Herria ez dela islatzen bere osotasunean. Ematen diren albiste askotan, are gehiago ematen diren datu askotan, Euskal Herriko datuak beharrean Euskal Autonomia Erkidegokoak ematen dira bakarrik, batzutan ematen dira Hego Euskal Herri osokoak, eta oso gutxitan ematen dira Euskal Herri osoko datuak eta informazioak. Orduan guk hor ikusi dugu Euskal Herriaren zatikatze bat badagoela Euskal Hedabideetan iraunko jadena, eta ez bakarrik Euskal Herriaren zatikatze bat, baizik eta Euskal Autonomia Erkidegoak beretu duela Euskal Herriaren izaera, ez? Eraikitzen ari gara, eraikitzen ari dira kontakizun bat non Euskal Herria den Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa, eta Euskal Herri horretatik baztertuta gelditzen ari diren gerota gehiago Nafarroa garaia eta Ipar Euskal Herria. Nahasmen handiena, hain zuzen ere, etortzen da horretik, ez? Pentsatzen dut, handiz, solasten garenean Euskal Herriaz, edo Euskaditaz, ez? Ea ez, bakarriz solasten gara, solastu beharran osotasunaz, ez? Arazo handiena, nahasmena hortik dator, ez dela? Bai, bueno, hemen badago izenaren inguruko eztabaida edo kezka bat ere, ez? Euskadi hitza aipatu duzu, noski Euskadi hitza historikoki Sabino Aranak asmatu zuen Euskal Herri osoari izaeran politiko bat ematen zion, Euskal Herria beti egan izan da izaera kulturala duen eremu bat, eta Euskadi aldarrikapen politiko batekin lotzen den eremu bat, ez? Berez zen Euskadi estatu bat bihurtzeko xedea, ez? Gogoratzen gara, garai batez, gora Euskadi askatuta, jaten zenean, Euskadi askatuta jaten denean, ez da hitz egiten Araba, Bizkaia eta Gipuzkoaren independentziaren alde, baizik eta Euskal Herri osoaren independentziaren alde. Ze pasatu da azken urtetan? Euskadi hitzak hitza erabiltzen da baixontzat, ez? Baina, bueno, nahi dute simboloen berreskurapenean edo ikurginari ere antzeko gauzak pasatzen ari zaizkio, baina Euskadi hitza gaur egun gerota gehiago erabiltzen da bakarrik Euskal Autonomia Erkidegoarentzat. Berez, ez denean hala. Dena den, Euskal Herria hitzarekin edo Euskal adjektiboarekin ere batzutan hori pasatzen da, edo Basque Country, edo Pei Basque, edo País Basko, erabiltzen denean ere pasatzen dira halako gauzak, ez? Eta Euskal Herriarekin ere batzutan gertatzen da. Zuek aztertu duzuena da Euskal Hedabideetan ematen den nahasmendua edo, bueno, gatazka hori, ez? Baina gero bertze ikerketa lerro bat izango litzateke, ja, oraindik ere nahasmen gehiago dagoela maila internazionalean eta Espainiar estatuan erabiltzen dena, ez? Hor ikusten dugu ja, bueno, ez dakit, País Basko, BAE, Baskongadak, ez? Basque Country erabiltzen dira 1000 termino ezberdin, ez? Bai, bueno, gu ez gara sartu Euskal Herritik kanpoko edabideetan, ez da ere erdarazko edabideetan. Bueno, hemen, azkenean politika bete-betean sartzen gara. Madrilgo egunkari batek erabakitzen baldin badu País Basko deitzea Euskal Autonomia Erkidegoa intentzio politiko batekin ere egiten du. Egan nahi dute Euskal Autonomia Erkidegoa edo País Basko edo Euskadi edo Euskal Herria nahi den bezala dituta ere Espainiako autonomia edo eskualde bat bezala. Izango balitz bezala Extremadura edo Andaluzia, ez? Beraz, hor badago intenzionalitate politiko bat. Bueno, gu, azterketa hortan ez gara gehiegi sartu. Begibistakoa dena da, guk espaldin badugu Euskaldun gisa, espaldin baitugu ideiak argi adierazten, kanpoko ekare gutxiago egingo dutela horren alde modu argian, ez? Baina, aipatu duzu País Basko, Pei Basque, adibidez Pei Basken kasuan, frantsesezko izendapenaren kasuan, Frantzia jentzat Pei Basque da Ipar Euskal Herria.
eta muga pasatzen dutenean Espainiara joaten dira, ez? Orduan hor badago, nondik begiratzen dugun Euskal Herria deitzen duten hori nori begiratzen zaion, eta Madrilgo batentzat País Basko EAE da, eta Ipar Euskal Herria Frantzia da, eta Paristar batentzat Pays Basque Ipar Euskal Herria da, eta Donostia Espainia da. Eta adibidez, iparraldean erabiltzen denean, edo ze termino erabiltzen da normalki, Euskal Herriaren komunitate osoari dei egiteko. Euskal Herria erabiltzen da, eta País Basque normalki iparraldeko zonaldeari bakarrik deitzen zaio. Begira, iparraldean, frantsesez edo euskaraz, Pays Basque frantsesez ari baldin bagara, Euskal Herri osoari Pays Basque deitzen zaio, gertatzen dena da, Ipar Euskal Herriko askok Pays Basque deitzen dutela Ipar Euskal Herria. Hor dago, frantsesez ari baldin badira, ez? Kontzientzia politikoaren arabera. Abertzale batek ez du normalean Pays Basque erabiliko Ipar Euskal Herriarentzat, baizik eta Pays Basque nor, Ipar Euskal Herria, eta Pays Basque Euskal Herriarentzat. Euskaraz aritzerakoan batzutan badaudelako zalantza batzuk ere. Demagun, Euskal Herriko Laborantza Ganbera. Ipar Euskal Herriko egitura bat da, benen izena du Euskal Herriko. Ez da Euskal Herriko, Ipar Euskal Herriko Laborantza Ganbera da, ez? Kontua da, Euskal Herrian ez dagoela beste laborantza ganbararik, orduan, eztabaidatu dezakegu, Euskal Herriko horrek ze ikuspuntu duen, ez? Baina, Ipar Euskal Herrian ere badago hegoaldean gertatzen den nahasmen antzekoa, beste norabidean. Ez dakit hor badagoen desberdintasunik, hegoaldean normalki solasean Euskal Herriaz gehiago hartzen dugu kontuan iparralde, alderantziz da, iparraldeko gehiago hartzen dute kontuan hegoalde, ezagite, erraten duzu, hain zuzen horregatik ondizetan, erraten dugu Euskal Herria, baina guk burutan dugu bakarrik Nafarroa, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa, ez? Eta ez dakit, ez dakit hor diferentziak ematen diren, ez? Iparralden eta hegoalden. Nik uste dut orokorrean, eta hori ez da gauza bat datuekin eta ikerketa batekin frogatuta daukadana, joerak antzekoak direla, hau da, badago joera bat Euskal Herria ikusteko bidasoa edo Pirinioetara izan iparraldetik ikusi edo hegoaldetik ikusi, iparraldeko batentzat Euskal Herria lehentasunez Ipar Euskal Herria da. Gertatzen dena da, Ipar Euskal Herrian bi motako jendea dago. Euskal kontzientzia duena, beretzat Euskal Herria dena bere abegia, eta beste batzuntzat Ipar Euskal Herria dena Frantziako eskualde bat, eta punto, ez? Ez daukana kontzientzia. Orduan, Euskal Herria bere abegitza daukanaren batentzat iparraldetik, Ego Euskal Herria da oxigenoa, janasa, Ipar Euskal Herria oso txikia da, orduan behar dugu guk hegoaldearekiko lotura estu hori, indar pixkat sentitzeko. Alderantzizkoa ez da pasatzen, hegoaldeko batentzat Ipar Euskal Herriak ez dauka inbesteko garrantzirik, ez dio bere euskaltasunean indarrik ematen, gainera Ipar Euskal Herrian ikusita euskararen egoera eta nolakoa den, ez dio indarrik ematen, ez? Beraz, alderantzizko ez da pasatzen, baina hor ere kontzientzia politiko mailaren arabera, batzuntzat evidentea da Ipar Euskal Herria ere Euskal Herriaren parte dela, eta ez da azten, eta beste batzuntzat alderantziz Ego Euskal Herria, ez? Iparraldetik behiratuta. Konturatzen ari gara ere, ari dela, kontzientzia hori ahultzen ari dela, belaunaldiz belaunaldi, eta duela 30 urte, ezinezkoa zen erratea Frantzia Lapurdirentzat, edo Frantziara goaz, eta gaur egun gerotagiago entzuten da, ez? Badaude hor, joera batzuk kezka pixkatera egiten dutenak. Gero hor ere izaten da pentsatzen bertze eztabaida bat, ez dakit horretan sartu zareten, baina erraten dugunean adibidez, euskal hedabideak. Horrek zer nahi du? Euskaraz bakarrik aritzen diren hedabideak edo Euskal Herrian kokatzen diren hedabideak naiz eta gazteleraz egin, ez? Hor ere badago, zalantza bat. Hori eztabaida hori badago, gu ez gara eztabaida horretan sartu, niri pertsonalki galdetzen baldin badidazu, niretzat euskal hedabideak nik ulertzen dut euskaraz ari diren hedabide modura, bai?
orain, euskaraz ari ez diren edabidetan, badaude edabideak Euskal Herria dutenak erreferentzia eta markoa Euskal Herria dutenak, eta badira batzuk Euskal Herria asko jota Espainiaren edo Frantziaren eskualde gisa ikusten dutenak, eta haiek ez dagoate Euskal ikuspegirik espainola edo frantsesa dute, ez? Ogon, haiei ez badira ez hizkuntzaz, ez kontzientzia politikoz Euskal Herritarrak, ez dira Euskal edabideak, dira niretzat espainol edo frantses edabideak Euskal Herrian, ez? Zalantza gehiago sortzen da, gara bezalako edo notiziaz bezalako egunkari batentzat, non nagusiki erdaraz diren, baina Euskal Herria duten beren eremua, ez? Bueno, haiek Euskal edabideak dira, batzuen ustez bai, eta izan liteke, nik Euskal edabideak gehiago ulertzen dut Euskaraz ari diren edabideak, baina zalantzarik ez izateko Euskarazko edabideak erabili genezake. Agian, gaiti pixkat aldendu zeneko, baina batek pentsa dezake, edabideetan nola erabiltzen den, pixkat gai bat hola marginala izan daiteke, baina, karo, kontu behar dugu handitzek erranduten bezala, edabideak direla, laugarren boterea ez, iritzi publikoa erabat eraldatzen dituzten instrumentoak, eta beraz honek eragin handia du ez, iduritzen zaizu ez, zuei terminologia guzti honek eta atzean izaten alduen intentzionalitateak, nolabait ere aldatzen duela, baduela eragin politiko bat jendartean. Bai, dudarik gabe, eta horregatik ere erabaki genuen ikerketa honi lotzea. Noski, batak bestea elikatzen du, nahi dut, bai gizarteak eta bai politikagintzak eragina dute edabideetan eta edabideek eragina dute gizartean, ez? Orduan, batak bestearen zein da lehena, kontua da, egoera politikoak diot, egoera instituzionalak, Euskal Herriaren zatiketa administratibo honek, azken 20 urtetan asko indartu den zatiketa administratibo honek, bete-betean eragiten duela edabideetan, besteak beste informazio iturrietan eragin handia duelako, eta edabideek daukaten erritmoa, erantzun behar zaio egunerokoari, dauzkaten baliabideak dauzkate, eta, traba objektibo asko dago antolaketa administratiboak eragiten duena, ez? Baina, edabideek berek ere, reproduzitzen dutenean antolaketa administratibo horren araberako albiste mota bat, terminologia bat, eragiten dute gizartearen hezkuntzan ere bai, eta gizarteak duen ikuspegian, ez? Horregatik guk diogu, edabideek, behintzat Euskal Herria oinarritzat daukaten edabideek, indar gehigarri bat egin behar dutela, agenda informatibo autonomo bat eta berena eraikitzeko eta ez zain beste egoteko agenda informatibo instituzionalaren menpe. Agenda informatibo instituzionalaren menpe egoteak eragiten du edabidetan Euskal Herriaren errealitatea erabat lausotu edo desagertzen dela. Bigarren atal honetan, liburuko bigarren atalean, aztertu dituzue, gaizki ulertu baut, irtenbide ezberdin batzuk izaten aldirenak, motzean, ze irtenbide ikusten dira? Oraintxe aipatzen ari nintzenaren ildotik da, kazetaritza independenteago bat egitea, independentea gana dut hori, ez? Erakunde instituzionaletatik eta prentsa kabineteetatik eta komunikazio arduradunek egiten duten lanetik pixkat askeago eta kazetariek berek egitea beren kazetaritza lana. Hori da bat. Eta honekin lotuta, detektatu dugu azkenean arazoaren iturri nagusia da, azken urtetan datuak asko ugaritu dira. Datuak dakartzaten albisteak asko ugaritu dira. Berdin du langabezia, genero indarkeria kasuak, bullying kasuak, edo zein, ekonomiakoak batez ere, baina gizartekoak ere asko ugaritu dira. Datu asko ematen da, eta datu horiek beti reproduzitzen dute zatiketa administratiboa. Behar bada, pentsatu beharko da modu bat datuei garrantzia kentzeko. Datuen garrantzia ere askok zalantzan jartzen dute. Datuek duten
sinesgarritasuna bera. Datuak ematen dituzten erakundeek intentzio batekin ematen dituzte datuak. Bai, eta kazetariek egin behar dutena da, hortik harago joan. Orduan behar datuei garrantzia pixkat kentzea ere izan daiteke aterabide bat. Karo, hau aipatzen duzuna niri ere noiz baitere dokatu zait, ekologismoarekin zer ikusi duten gaietan, adibidez, EAeko datuak egoten dire haunitzetan, ez? Adibidez, elikaduraren kasuan, eta azkenean agitzen dugu erreferentzia egiten horri, ez? Eta erraten dugu, bueno, EAen hau eta bertze, eta batzutan inkluso nahasten da, konfusio horretan, EAeko datua Euskal Herrikoekin, eta erabiltzen da bereizketarik egin gabe kasu horretan, ez? Alere, Eneko, pixket bustatzen zaizu orain, izen handana bat ikusten dire edabidetan, igual herrikoetan gehiago, Baskonia, Baskoadak, País Basko, Euskadi. Bueno, zuek zer irtenbide proposatzen duzue, zentzu honetan proposatzen duzue, kontzeptu bat erabiltzea, termino bat erabiltzea beti? Bai, bueno, eztabaida bat dago, duela gutxi liburu bat atera da, eta izenaren inguruan, eta batek proposatzen du Baskonia erabiltzeko. Baskoniak oraindik ez dauka gizartean ez dago ejotuta, eta justifikazio zientifikoa izan dezake, oraingoz ez dago ejotuta. Guk proposatzen duguna da, ambiguitaterik gabeko terminologia bat erabiltzea. Orduan, Euskal Autonomia Erkidegoari buruz ari baldin bagara, ez erabiltzea Euskadi, baizik eta Euskal Autonomia Erkidegoa. Eta Euskal Herria zari baldin bagara, Euskal Herria erabiltzea. Edo Euskal Herria termino erabiltzen baldin badugu, Euskal Herri osorako izan dadila. Eta gero, sartu gara nabarduretan, ez? Nola deitu Ego Euskal Herria eta noiz erabilita bat eta beste, baina orainen etxetasun horietan sartuko. Baina ikuset, Euskadi hitza behintzat proposatzen dugu ia ez erabiltzea. Ez erabiltzea hitz enbigoa den. Barkatu moztea, Euskadi hitza, orduan, ez dakit, erabilerarik izango zuen. Hori da proposatzen duguna. Euskadi hitza ez erabiltzea, nahasgarria baita. Euskadi batek uler dezake EAE, beste batek uler dezake Euskal Herri osoa, orduan, zalantzarik ez izateko, ez erabilita punto. Etorkizunean ikusiko dugu, baina nahasgarria bilakatu baldin bada, hitza hil behar dugu. Eta hortzen. Beraz, gu baganoen proposamena Xaloa telebistako redakziotik Nafarroa Handia deitzea Euskal Herriari, baina ez dakit ados egongo ez brometan, Bueno, ez da proposamen txarra, batzuk aldarrikatzen dute Nafarroa erabiltzea Euskal Herriarentzat eta justifikazio historikoa badauka. Adibidez badaude batzuk jaten dutenak bere garaian Sabino Aranak Nafarroa hitzaren alde egin izan balu Euskadi hitzaren alde beharrean, Euskal Herriaren independentziaren beharra justifikatzea asko zegesago izango litzatekelako, mundu guztiak badaki Nafarroa estatua existitu zela. Eta orduan aldarrikapena izango litzateke, existitu zen estatu bat, berriz indarrean jartzea. Aldiz, Euskadi izeneko estaturik ez da inoiz existitu. Euskal Herri izeneko estaturik ere ez. Eztabaida hori mahai gainean dago, baina... Eta osotasuna ere errestuko zuen momentu batean, ez? Beti identifikatuko genuke aisago, ze lurralde den, zeren bertzenaz igual arte duzu Euskal Herria, eta batzek pentsatzen du, bakarrik EAE deitu dugun horretan. Bakarrik gaur egun adibidez, kontzeptu hori berreskuratzea izango zen igual ja nahiko zaila, ez dago errotuta, ez? Orain deitzea Euskal Herriari Nafarroa edo Nafarroa Handia, igual ez du ja zentzurik gaur egun, ez da? Nik uste zentzua izan dezakela, erresistentzia Bizkaitarren gandik dator. Hitz hori dagokionez, Gipuzkoan ez dago arazorik, Araban ere ez dut uste arazorik jartzen duten, Bizkaitarra eta Euskadi hitza sortu duen ere Bizkaitarra zen, eta hor dago, eta beti izan da historikoki, gana dut, ia 1000 urte badira, Nafarroaren eta Nafarroako zati izan zen Bizkaiaren artean beti egondalako liderko bojoka bat edo, eta hortan gaude oraindik, Eta hortzen gaude. Beraz, Eneko Bidegain izan ala ez izen liburuaren egileetako bat, eta, horregin duzu azterketa hau, ikusten nola edabidetan erabiltzen den terminologia hau Euskal Herriaren inguruan, EAE, Euskadi, eta horrek ze implikazio dituen. Bukatzeko Eneko bakarrik galdetuko dizut, non ikusten aldire
zuen liburuen aurkezpenak? Bueno, aurkezpenek ez daukagu asko programatuta, gaur bertan Laban Iruñean, eta bestela orain epe motzean ez dago beste aurkezpenik pentsatuta. Baina, bueno, norbaitek deitzen bagaitu, gustora joango gara. Lagako aurkezpen horretan, puro Iruñekoa joanen direla, Nafarroa handia aldarrikatuz gainera, beraz, bezala, Eneko Bidegain kazetaria, idazlea, mil esker handitz gaur gurean egoteagatik. Bai, mil esker zuei. Hau izan da dena gaurkoz magazinean, bihar gehiago, mil esker horregoteagatik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.